arabera, taldekide bakoitzaren nabardurak batzen baditugu, taldearen izaera osatuko. Hau, ikusi ez zute denok, balizan, goazen zeaten olazian lauki gorriak eta txuriak, biak garritu zute berdinez. Eta haude, Mora. Ordena konkretu batean egin behar dira. Animaliak alau. A/lau. Alau. Beti lau. Ja. Listo? Bai, baga. Baina bukatu ez zuen? Bai, ja. Baina, eman aletzue pista. Oraingoa. Venga, beta ze! letra ordenatua. Landaria alau. Zure zuen taldea behiratu ez zutena? Bat taldea? Animaliak bi. Zate bin. Sabana, vale. Pero, zebraño, es que galtzera... Bai, zergaitik beha, komikara.
Kompromisoa. Jati gorriaren Datuak osatu behar ditugu. Aventura saiora, oza, idiomaren Pues... Munduko leku desberdinetan izango dira, baina eta zein lekutan erabakitzeko lehiaketa antolatu dute.
Guretzako animali oso bitxia deitzen dela kristalezko igela. Kristalezko igela beste aguantatzen desagertzeko prozesua dago. Polarrak optimoak izaten da beti zerura bazpikoa. Temperatura bitartea izaten da 18-tik 20 gradutara. Normalean, lur zingiratsuak saiesten ditu. Arrastian, izurde arroxan. Eta animalia adaptatu behar dira batez ere kamuflazioa. Prestatzen izatenean, eta aurkezpena egiten dezutenean, oso importantea da garbi dutitzea. Organizatuta, zuk aurrukatzen, hau esan duzu, horrela beste ezkoa eta zelan ditugu. Ematen dugu informazioa egin aldatzen ditugula gauza. Baina hori... Beste modu batera, dela, batek esate dut egiten besteak, lan horrela, baina, claro, bateria zendutzen bat mazaio, besteak ez daki.